Kaixo lagunok, aspaldiko lagunak garen ezkero, zuek asko maite dituzuen ipuinak kontatuko dizkizuegu. Hasteko, Errekamariren ipuina. Bai, orain dela urte asko eta asko, Euskal Herrian laminak bizi omen ziren. Erreketan bizi omen ziren. Eta gauero, bere ileak orrazten zituzten bitartean, kanta egiten omen zuten. Oso politak omen ziren, baina ez zuek bezalakoak. Oinak ere, ez zituzten gureak bezalakoak. Herriko jendeak horrela esaten zuten. Ez dira gure modukoak. Eta noski, hori nolabait ordaindu egin behar da. Eta pizkanaka, laminak, hainbeste zikinkeria, inbidia eta marmarrekin izkutatu egin ziren. Baina ez larritu. Bat gelditzen zaigu. Eta bere istorioa kontatzera gatoz. Hona hemen, Errekamariren istorioa. Errekamari, Euskal Herriko azken lamina. Egun batean, Martin Artzaia egunero bezala bere ardiekin mendira joan zen. Errekara iritsi zenean, oso nekatuta zegoenez, lo egitea erabaki zuen. Halako batean, errekatik soinu bat hasi zen ateratzen. Lehendabizi, emaro. Gero, ozenki. Eta Martin esnatu zen. Kontxo, logureak alde egin dit. Oihartzunarekin jolastuko dute aspertzeko. Egunon. Berdin, Hau duk hau. Txotxolo! Zu ere bai. Arraioa! Nik uste dut neri adarra jotzeko gogoa handia duela norbaitek. Azkeneko proba egingo dut. Ni Martin naiz! Ni Errekamari. Ba, ez dakit. Baina, zu, Kontxo! Nor zara zu? Nola duzu izena? Non bizi zara?
Eta handik aurrera, Erreka Mari eta Martin lagunak egin ziren. Baina herriko bizilagunak, Agustina eta Katxalin batez ere, zeo zer gertatzen zela konturatu ziren. Niretzat neska batekin dabilela. Herrikoa ez da. Ni orzeari ibili naiz galdezka. Eta horretan ziur nago. Herrikoa ez da. Ba ni norekin dabilen enteratuko naiz. Bihar azokan, tabernan eta leku guztietan galdetuko dut. Eta bai, enteratu ziren. Eta azkar gero. Badakit, Zer dakizu? norekin dabilen, Martin. Norekin? Lamina batekin. Erreka Marirekin. La mina batekin, Jesus, Marieta, Jose. Ez dira gure modukoak. Hori, ez dira gure modukoak. Errekan ibiltzen dira lotxagabe horiek. Eta ez dira gure modukoak. Ez dira gure modukoak. Zerbait egin behar dugu. Naita nahietz jangoikoaren edo deabruaren laguntzarekin, lamina hori gure herritik kanpora bidali behar dugu. Eta bai, saiatu ziren. Lehendabizi, bere horrazia lapurtzea bururatu zitzaien. Dakizuen bezala, horrazia oso garrantzitsua da laminentzat. Baina alferrik, ez zuten lortu. Amorruz beterik, bere erreka zikintzea erabaki zuten. Gaurtik ez da pasatuko. Baizea, gauza berdina esan zen idan atzo eta eran egun. Aste guzia gaiztakeriak egiten dara magu eta. Gaur izango dela eguna esan dizut. Zer egingo dugu gaur ba? Gaur gabean, bere erreka zikinduko dugu. Horraka zikindu, jope. Oso zaila da hori? Ez pentsa hauz. Gaur gabean etxeko zikinkeri guztiak ekarri. Sardina lata hutsak, plastikozko botillak, paperak, zakarrak, botillak, kartoiak. botillak, kartoiak. Erreka Erreka zikindu. zikindu. Paperak, zakarrak, botillak, kartoiak. botillak, kartoiak. Erreka zikindu. Erreka zikindu. Gau osoa igaro zuten Katxalin eta Agusek. Etxetik errekara, errekatik etxera, erreka zikintzen. Halako batean, Martinen ahotsa entzun zen. Abestuz zetorren, eta Erreka Mariri deika. Erreka Mari. Errekara heldu zenean, harrituta gelditu zen. Orain arte, hain ederra zegoen erreka, zikinkeriaz beteta azaltzen zen. Paperak, latak, botillak, nazkagarria. Eta lehendabizikoz, Erreka Mari ez zegoen bere txokoan. Bere kantua ere, etzen entzuten. Erreka Mari. Deitu zuen Martinek. Erreka Mari. Eta desesperatuta, erreka garbitzen hasi zen. Erreka Mari. Baina alperrik. Eta orduan, mendi gainean, urrutian, lehen etzegoen errekatxo bat sortzen ari zela, konturatu zen. Martinek, itxaropenez betea esan zuen. Egunon. Eta orain bai, ez dakigu nork. Errekak, oihartzunak, Erreka Marikote, erantzun zion. Gure ipuina bukatzera doa. Egia esan, Erreka Mari non dagoen ez dakigu.
Baina ziur gaude, nonbait, Euskal Herriko edozein errekatxotan egon behar duela. Egongo dela. Horregatik lagunok, mendira joaten bazarete, eta errekatxo txuri orlegi bat aurkitzen baduzue, zaindu. Behar bada, hor bizi da Errekamari. Errekamari, Euskal Herriko azken lamina. Zulo nabil Ipurdilla dizti Ikusten nauzue Bai, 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 bai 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 Ikusten nauzue Gauez, zulo nabil Ipurdia dizti Ikusten nauzue Bai, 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 bai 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 Ikusten nauzue Bai, Nor naiz? Bai, asmatu duzue. Ni argi burtargi naiz. Argi da nere izena oso azkarra naizelako. Eta ipurtargi, hemen Ipurdian farol txiki bat dudalako. Eta noski, hain txikia izanik, bakarrik gauez ikusten naute. Horrela, egunez, alde batetik bestera nabil gauza guztiak ikusten, eta kontu pila bat entzuten. Horregatik, ipuin asko dakizkit. Asko? Baina gaur, bat bakarrik kontatuko dizuet. Neguan gertatutakoa. Negua igarotzeko lekurik onena etxea da. Eta etxean, etxeko zutondoan, goxo, epelean. Gauza berdina pentsatu zuten azken eta putz zagutxoek. Baina zutondoan, baldakizue zein zegoen? Katua! Marramiau katua! Ondia, beltza! Eta azken, eta putz. Baina,
zeintzuk diren Azken eta Putz, ezta? Azken eta Putz bizagutxo dira. Azkenek, bi belarri erne ditu, mutxur beltza, bigote luze eta buztana tente. Putzek ere, bi belarri erne, mutur beltza, bigote luze eta buztana tente ditu. Azken eta Putz bizkiak dira. Istorioa kontatuko dizuet. Hortik, bere ama dator. Eta egunero bezala, ohera joan baino lehen, ipuin bat kontatuko die. Azken, Putz, etorri zaitezte. Loitea joateko ordua da. Hemen nago, amatxo. Ni naiz Azken. Eta ni naiz Putz. Gu gara. Azken Putz, gu gara, Azken Geldik Putz. egon, eta entzun. Behin batean, katu bat zen. Ai ba, behin batean katu bat zen. Katua beltza zen, eta oso gaiztoa. Katua, beltza zen eta oso gaiztoa. Eta bla bla bli bli bla bla bli bli bla bla bli bli bla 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 bli bli bla bla bli bli bla bla bli bli bla bla bla. Eta bla bla bli bli bla bla bli bli bla bla bli bli bla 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 bli bli bla bla bli bli bla bla bli bli bla bla bla. Eta orain musu bat eta loitea. Eta faldu zer. Gose handia daukagu. Ba ez dago ezer jatekorik. Lo egiterakoan gozea pasako zaizue. Jo, pelas, eta hor zer. Hor gazta handia badago eta zua. Azken Putz, hor marramiaukatua dago. Gazta eta zua bereak dira. Eta ondo dakizuen bezala, katu guztiak beltzak dira. Katu guztiak gaiztoak dira. Entzun, berriro adiraziko dizuet. Umetxok ez ahaztu amatxoren kanta. Katu guztiak, katu guztiak, katu guztiak beltzak dira. Katu guztiak, guztiak beltzak dira. Katu guztiak, beltzak dira. Ez ditzu eta palak inguratzen badira, ez ahaztu maiteak, katu guztiak gaiztoak dira. Katu guztiak, gaiztoak dira. Katu guztiak, gaiztoak dira. Erne ibili, ez fidatu, txoruak ez izan, katu guztiak beltzak eta gaiztoak dira. Katu guztiak,
izan da. Eta lo egin baino lehen gazta puska bat jaten badugu, guazen azken, guazen putz! Zu lehenengo azken! Ez bultzatu putz! Ai, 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 ama! Hau sustoa! Eta orain zer? Orain beldurrez eta hotzez! Saiatuko algara berriro azken. Bai. Ai, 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 ai! Ezin dugu! Zerbait asmatu behar dugu! Bustana moztu. Edo hanka lotu! Akatu! Buruan jo! Ai, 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 ai! Hor daude azken eta putz bildurrez eta hotzez. Txoruak dira. Izkina horretan katua dago eta zer? Katu guztiak ez dira gaiztoak. Batzuk ere txintxoak dira. Batzuk dira txukiak, beste batzuk beltzak, baina katu guztiak ez dira gaiztoak. Batzuk dira txuriak, beste batzuk beltzak, baina katu guztiak ez dira gaiztoak. Batzuk dira txuriak, beste batzuk beltzak, baina katu guztiak ez dira gaiztoak. Entzun alduzu, ipurtargiren kanta. Bai, katu guztiak ez direla gaiztoak esan du. Agian arrazoia du. Eta aproba egiten badugu zer. Katua, zure aldamenean gelditu gaitezkelo egiten. Ba aldakizu zer esan duen. Baiet esan du. Katua, eta lo egin baino lehen gazta puska bat jaten badugu? Ba aldakizu zer esan duen. Baiet esan du. Katua, eta ipuin bat kontatzen badizut? Ba aldakizu zer esan duen! Baiet esan du! Behin batean, katu bat zen. Katua, beltza zen. Baina ez zen gaiztoa, Ba aldakizu
Badakizu zer esan duen? Baiet esan du! Orain hirurak elkarrekin lo egiten. Zein ederki. Bilar arte, azken. Bilar arte, putz. Bilar arte, marra miau. Eta ez ahaztu. Katu guztiak ez dira gaiztoak. Ipuin gehiago nahi duzuela? Beno. Ba, ez dakit. Behar bada, Don Joseren historioa kontatzen badizuet, guztiz interesgarria dela iruditzen zaizue. Baina ezer baino lehen, Don Jose presentatuko dizuet. Don Jose nire bizilaguna da. Gizon serio eta langile bat. Etxetik lanera, lanetik etxera, hori da bere eguneroko ibilaldia. Haren bizitza betidanik guztiz normala izan da. Edo gutxienez, hori uste genuen denok. Ez genuen susmatzen bere berokiko patrikan, 2 lagunak bizi zirenik. Bai, ondo ulertu duzue. Bere berokiko patrikan, 2 lagun txiki eta bihurri bizi ziren. Aupi eta puaf! Entzun mesedez lagunak, kontatzera bait noan, abrigo baten patrikan gertatutako historia. Abrigo baten patrikan gertatutako historia. Don Jose gizon mardulak, badu abrigo gris bat, gisa joak ez daki, barruan zerote daukan. Gisa joak ez daki, barruan zerote daukan. Abrigoko patrikan bizi dira 2 lagun, aupiden argia ikusiz bat berriz dena oso ilun. Aupiden argia ikusiz bat berriz dena oso ilun. Gaua iristen danean, Don Jose ohera doa, aupietapoak bitartean parranda egitera. Aupietapoak bitartean parranda egitera. Begira zure patrikan, behar bada hor daude. Aupi beti parez dago, pat berriz beti asarren. Aupi beti parez dago, pat berriz beti asarren. Entzun mesedez lagunak, konta
Bai, entzun duzuen bezala, Aupi eta Puaf alde batetik berdinak ziren, baina beste aldetik nahiko ezberdinak. Aupi beti alai, gauza berriak ezagutzeko prest. Puaf, eserrez egiteko gogori gabe. Baina bilak naskaturik zeuden. Egunero gauza bera. Beheko patrikatik goiko patrikara. Don Joseren berokian etzen emoziozko ezer gertatzen. Mukizapia, linterna eta egunkaria. Betikoa. Horregatik egun batean maukako zuloetatik irtetzea erabaki zuten, beste aldean zer zegoen ikusteko. Beste aldean ez dago ezer, Aupi. Hori ikusiko dugu, Puaf. Guazen, guazen, aupi, aupi! Zuloetatik atera zienean, gela handi batean aurkitu zuten bere burua. Nahiko zikina zegoen, eta dena hankaz gora. Ikusten, hemen ez dago ezerrez. Ni banoa, Puaf. Itxoin pizka bat. Bekira zein polita den linternak ematen duen argia. Aupi, aupi, aupi! Aupi, aupi, aupi. Puaf, zure izena Aupi izateak ez nau harritzen. Eta zure izena Puaf izateak ere, ez nau harritzen. Ba, ni banoa. Aupi bakarrik gelditu zen, baina etzen ikaratu. Linterna harturik, bazter guztiak miatzen hasi zen. Eta halako batean, pirata bizardun bat ikusi edo imaginatu zuen. Ron, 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 gizar beltzemen dago. Ron, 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 gizar beltzemen dago. Pirata malapata gizar bel, deitzen naute. Nik uskita gero bildurrez, hanka egiten dute. Ron, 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 gizar beltzemen dago. Ron, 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 gizar beltzemen dago. Ron, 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 bizar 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 beltzemen dago. Sustoa pasa ondoren, lasaitzeko, patrikatik egunkaria hartu zuen. Ondo dakizuen bezala, egunkariak berri txarrez beteta egoten dira. Baina Aupik ondo pasatzeko gogoa handia baitzuen, irakurritako istorioa guztiz farregarria izan zen. Abentura bat, trenez.
Bidaia bukatu ondoren, Aupik hotza nabaritu zuen. Horregatik, pertserotik txapela eta zapi bat hartu zuen. Aipa, begira txapelau, prestidigitadore batena dirudi. Eta proba egiten badut zer. Esan eta egin. Txapela eskuan hartuz, hitz magiko batzuk esan eta gero, tatatatxan, txapelatik koneju batzuk, globoak eta kolorezko zintak ateratzen hasi ziren, gela ilunura zirko bat bihurtuz. Fantasiazko ipuin ederrak, hori dena zirkoa! Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 zein polita da. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 guztiz alaia. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 zein polita da. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 guztiz alaia. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 zein polita da. Plas, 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 zirkoa. Hain politak izan ziren Aupik egindako jolas guztiak, Puaf ere pozik jarri zen. Jo, zein ondo pasa dugun, Puaf! Arrazoia duzu, Aupi. Bilar berriro etorriko algara? Beno, bale. Eta pirata bizar beltz ezagutuko alduzu? Beno, bale. Eta egunkarian historio farregarria irakurriko aldugu? Beno, bale. Aizu, Puaf, hemendik aurrera, bale deituko dizut, bale? Beno, bale. Jo, bale. Don Josek bere berokian zenbat gauza harrigarri dituen baleki? Bai, Don Josek baleki. Linterna, egunkaria, mukizapi hoien bidez, zenbat gauza ikusi dugun baleki? Eta pospozik berriro Aupi eta Puaf berokiko patrikan sartu ziren. Halako batetan, gelako atearen soinua entzun zen. Eta Don Josek, serio beti bezala, berokia hartu zuen. Eta baldakizue gauza bat? Ez daki zergatik. Behar badago izartan eguzkia diz egoelako. Edo agian, gauez, amets poli bat egin zuelako. Edo, zergatik ez? Aupik eta Puafek barrutik kilikiliak egin zizkiotelako. Baina Don Josek poz goxo eta sakon bat bere barruan sentitu zuen. Eta kolorezko argitxo batzuk ikusirik kalera ateratzeko prestatu zen. Berokiko patrikatik fartxiki bat atera zen. Aupi eta Puafen farra. Bilak pozik ere, Don Joseren pozarekin. Aupi! Don Josek badaki! Eta bukatzeko, itsasoan gertatutako istorioa
kontatuko dizuet. Itsas minez. Ez, Argik ez zuen bere etxetik itsasoa ikusten. Baina bero Saba Josek bai. Bai hoixe. Urpekaria zen. Buzoa. Urazpian, urazpian, egoten da gizon bat. Urazpian lan egiten, Jose da bere izena. Urazpian, urazpian, egoten da gizon bat. Urazpian lan egiten, Jose da bere izena. Arraiak ditu lagunak, piratak ezagunak, bere bizitza osoa itsaso barrenean. Arraiak ditu lagunak, piratak ezagunak, bere bizitza osoa itsaso barrenean. Karakola batek dio, arren lagun idazu. Bete ezazu nire ametsa, lurrean bizi nahi du. Karakola batek dio, arren lagun idazu. Bete ezazu nire ametsa, lurrean bizi nahi du. Karakolak harturikan, Jose goruntz dijoan, gurekin biziko zera, gurekin karakola. Karakola harturikan, Jose goruntz dijoan, gurekin biziko zera, gurekin karakola. Urazpian, urazpian, egoten da gizon bat. Urazpian lan egiten, Jose da bere izena. Urazpian, urazpian, egoten da gizon bat. Urazpian lan egiten, Jose da bere izena. Eta Argiren urtebetetzean, Osaba Josek karakola bat oparitu egin zion. Tori Argi, karakola. Belarrian jartzen baduzu itsasoan zer gertatzen den jakingo duzu. Eta horrela, egunero, ohera joan baino lehen, karakola hartuta, itsasoaren soinua entzuten zuen. Urte osoa pasa zen, eta karakolaren berriak aldatuz joan ziren. Ez ziren lehen bezain politak. Haren soinua ere, ez zen lehen bezain alaia. Itsasoan zerbait gertatzen da. Itsasora joan behar dut zer gertatzen den jakitera. Joan behar dut. Joan behar dut. Joan behar dut. Eraman azazu karakola. Eta halako batean Argik itsasoan aurkitu zuen bere burua. Ara! Itsasoan nago! Bazter batean, sardina batzuk hizketan ari ziren. Argi,
ara hurbildu zen. Eta itsasoa mugimendurik gabe gelditzen bada, akabo itsasoko bizitza. Itsasi zerrakil egingo dira. Eta olaturik gabe geldituko gara? Zerbait egin behar dugu. Pulpesolagarroak jakingo du. Guazen beraren gana. Bai, guazen beraren gana. Guazen. Pulpesolagarroa? Eta zein da hori? Hanka gehiegi ditu pulpesolagarroak, bat, bi, lau eta hamaika, kontatzen ez da erreza. Lagundu zuk mesedez lanik etxu honetan, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, geldirik pulpez jauna. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, geldirik pulpez jauna. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, geldirik pulpez jauna. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, geldirik pulpez jauna. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, geldirik pulpez jauna. Beno, nere iritzia emango dizuet. Jakin behar duzue, ilargiak betidanik guretzat lan egin duela. Berari esker mugitzen da itsasoa alde batetik bestera. Eta mugitzen ez bada, ilargia gurekin azarre dagoela esan nahi du. Berarekin hitz egin behar dugu. Beno, nahi baduzue? Nere karakolaren bidez, neu joango naiz. Oso ondo, Argi! Juan! Guk ezin dugu! Bai, Argi, venga, Juan! Bat-batean, Argik ilargiarekin hitz egiten aurkitu zuen bere burua. Egia zen azarre zegoela. Inork ez zuela bere lana miresten uste zuen, eta lan gehiago ez egitea erabaki zuen. Hori ez da egia. Nik maite zaitut. Denok maite zaitugu. Hori egia bada, froga bezala zuk asko maite duzun zerbait eman behar didazu. Nik asko maite dudan zerbait? Zer izango da? Eta Argi, kezkatuta, itsasora itzuli zen. Zer izango zen ilargiak nahi zuena? Baina itsasoko lagunak berehala konturatu ziren. Zure karakola, Argi. Emaiozu ilargiari. Nere karakola? Hori ez. Ez. Osaba Josiren oparia da. Eta asko maite dut. Horregatik, gainera, ilargiak zure karakola eduki ondoren, itsasoaren berri izango du. Eta horrela guk maite dugula jakingo du. Ez dakit. Nere karakola. Ez dakit. Baina azkenean, Argik bere karakola ilargiari eman zion. Tori, zuretzat nere karakola. Eta hitz horiek esan ondoren, karakola indar batez bultzaturik gorantz joan zen. Eta aldi berean,
itsasoak bere kolore berde urdin morea bereganatu zuen berriro, eta olatuak arrainekin jolasten hasi ziren. Itsasoko izaki guztiak oso pozik jarri ziren, baina ez ordea argi. Karakolari gabe, bere etxera ezin zela itzuli konturatu baitzen. Eta negarrez hasi zen. Eskerrak bere osaba Jose hor zegoen. Argi, zer zabiltza hemen? Argi gertatutakoa kontatu zion. Eta osaba Josek bere lana utziz, argi hartu eta bere etxera eraman zuen. Eskerrik asko, osaba! Hainbeste gora beretan ibili ondoren, argi guztiz nekatuta ohera joan zen. Eta baldakizue zer aurkitu zuen almohadaren azpian. Bai, asmatu duzue. Itsasoko lagunekin hitz egiteko karakola berri bat.